eta kolore berezi bat emoten diogulako. Jakina, por supuesto, of course, Bianzu. Hemen gurekin, egun honek saxo-jolea dugu. Orain, bere opera prima eskainiko digu. Eta bere lehenengo aldiz kentaurrean jotzen duena da. Nik galdera bat egiten diot nire buruari. Zertarako dire hizkuntzak, poesiak edota nobelak idazteko dudarik ez. Gure nahiak aldarrikatzeko zalantzarik ez, baina batez ere hitz egiteko. Horretarako dira hizkuntzak, hitz egiteko. Eta zer esanik ez, hitz horiek kanta bihurtzen direnean. Eta kanta horiek sentimenduei buruz aritzen direnean. Gure barnean ditugun alderdirik ederrenez aritzen direnean. Eta horren erakusgarri bekaina, gure ikaslea den Maite Pastorrek orain eskainiko digun abestia. Berak sortua eta izena nire izarra duena. Maite. Jarraitzeko, ikastolako beste zenbait artista ekarri ditugu. Gurekin, Iranti Elorza eta Maia Mimenta bigorin joleak, kanon izeneko pieza joko dute. Johann Christoph Pachelbel musikari alemaniar barrokoaren piezarik ezagunena da. Haiekin batera, musikarekin bat eginek, Jone Perez eta Nerea Sortu dantzari bikainak arituko dira. Nahi duztu egin.
baina horretarako maite eta babesteaz gain euskaraz egin dezagun. Eskerrik asko. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika hastean. Itxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira, hauxe nahi dizutezan. Maite zaitut, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite zaitut, ilakiraino eta buelta maite zaitut. Begietako diztira, dirribarrea ahoan, ezin ditut diskutatu du ikusitakoan. Hanka eta eskuetan, gorputzean dardara, nire bihotza taupaka ailertzera doa. Elkarrekin hortzadarra margotu dugunean, ispiluan nire izena idatzi duzunean. Irratia piztu eta donu hau entzutean, begietara begira, hauxe nahi dizut